Urriaren 5ean Gernika Lumon 12. Euskal Jaia ospatuko da. Goizeko 9:00 Merkatu plazan azoka berezia izango da sukalkia eta ardoarekin. 10:00 ordubite erdietara Merkatu plazan umeen txokoa. 12:00 Piratak taldearen eskutik pregoia izango da. 12:00 agurra eta txupina eta Merkurio iturrian kupel zabaltzea eta sagardo eta intxaurrezkaintza eta taloen txosna. Herriko kaleetan zehar Urdaibai kantagunea, Elai dantza taldea, Axari dantza taldea, Segundola eta musika eskolarekin trikitilari kalejira, gazteak txistulariak, Busturialdeko gaiteroak eta trikitilariak eta gargantua izango dira. 12:00 kale ikuskizuna Merkurion Kukairen topa dantza. Ordu batetan Piratak herrikirol taldearen eskutik herrikirolen erakustaldia. Artekalen. Ordu 1:30 Erregelak Merkurio inguruan Elai dantza taldearen eskutik. 3:00 herri baskaria Merkatu plazan. Ostean kantak eta dantzak Urdaibai kantagunea eta Elai dantza taldearen laguntza. Umeen txokoa 3:30 7:30, 7:30 kitxu fanfarrea eta 9:30 erromeria Zirkinik Pez taldearekin.